plazerra eta batez ere iritsi zeharako talde horrenean. Bai, azkenen enun espero ez, emakumeen birazia aurretik esan nun bizkarreko mina sufritzen nola eta bon, ikusi behar nun egunetik egunera nola rekuperatzen nun. Gaurko etapa hasi naizenen nabaitu dut, ez? Hanka ona nitula eta taldekide izan diot, ondo aurkitzen nintzela eta saiatu nahi nula aurren iristen gaur. Ez dugu garaipena lortu, baina gustora, egindako momentuakin, orain zer karrera gogorra, giroa hilabete eskasea, eta ikusi dugu, handez antez deman, aurrean egoteko moduko gala. Bai, azkenen Gorturreko lasterketa bat da, Euskal Herrin eta niretzako oso garrantzitsua da. Eta gaurko maila ikusita ez, ba, horrek ba, asko motibatzen hau, entrenatzen jarraitzeko eta giroa prestatzeko. Zorionak egindakoa dikta, orain disfrutatxa bizkat. Eskerrik asko. Vita.